Presidien zikloa 2023-24ko ikasturtean jarri zen lehen aldiz, Euskal Autonomia Erkidegoan, hemen Frantzisko de Vitorian bakarrik, Araban. Lehen aldiz jarri da ziklo hau D ereduan, D eredu hutsean bakarrik, autopotoloa izan da eta oso harrera ona izan du, matrikulazioak berehala bete ziren eta bi ikasturteetan izan ditugu plaza guztiak beteta. Ikasketak orain arte euskaraz egin dituz eta nire bizitza guztiaz euskaraz eman dut. Odontologia mundu hontan euskarari leku bat itia eta laguntzia be bai hortan parte hartzen niretzako berezia da eta posa sortzen da. D ereduan ikastearen onurako bat erraztasuna ematen dizu beste ziklo bat euskaraz ikasteaz, azkenean bizitza oso euskaraz ikasi duzu, eta gainera bezeroei haien ama hizkuntzen hitz egiteko gaitasuna ematen dizu. 23-24 ikasturtean eskaini zen lehenengo aldiz, EAE osoan, Gipuzkoan Elgoibarren, Bizkaian Barakaldon eta Araban Gasteizen, eta B ereduan besterik eskaini zen, beraz. Ni komunikazio bitartekotza ikastea erabaki nuen, ze nik lehen hezkuntzako magisteritza ikasi nuen, eta lanean ibili nintzen, baina ikasketekin jarraitzen nahi nuen. Eta lagun batek batean gradua aipatu zuen, eta kuriositatea piztu zitzaidan eta apuntatu nintzen. Naiz eta bi ereduak eduki, D eredua hautatuko nuen. Ze azkenean hori D eredura ohituta nago, eta gainera nire familia eta lagun asko ez dakite euskaraz edo euskara badakite ez dute erabiltzen, orduan ikasketak beti izan dira euskara erabiltzeko aukera. Zikloa D ereduan lehen aldiz martxan jartzeko, hasteko hartu genuen hau eta hortzen higienean zuten materialaren oinarri bat, eta gero laneki eta sakondu taldeekin elkarlanean gaztelaniazko material guztia bildu genuen, eta hortik oinarri finko eta sendo bat sortuz, joan gara poliki-poliki beste gainontzeko material guztia sortzen. Gure zailtasunak izan genituen lehenengo urtean, materialik ez zegolako, manualak bai genituen erderaz, baina ez zegoen materialik eta zailtasuna areagotzen zuen figura profesionala ez dela existitzen hemen, orduan erreferenterik ez zegoen. Kontaktatu genuen Lleidako Ronda Institutoko irakasle taldearekin eta beraiek eman zizkiguten zeuzkaten materialak, erronkak, landuak eta dana katalanez. Eta orduan guk egin genuena izan zen katalanatik euskarara itzuli, eta horrela izan genuen oinarrizko material bat behintzat hasi ahal izateko. Ikasturte hortan jaso genituen lanekik itzulitako materialak, eta horrek bai erreztu egin zuen materialen sorreraren, materialak sortzen jarraitzea. Guk egin dugun lana izan da lanekiren lehenbiziko liburu itzulia jaso genuenean, hori hartu dugu oinarritzat eta horren baitan sortu dugu hiztegi tekniko guztia. Aurretik hiztegi teknikoa ez zen existitzen, dena gaztelania zegoen, orduan behin sortuta hortik abiatu gara osatzeko. Nik uste dut aipatu beharra dagoela, ziklo honetan izan dugun zailtasun nabarmenena izan da bi irakasle espezialista behar direla ziklo honetan, biak euskaldunak eta zein hizkuntzako maila oso altuarekin. Eta hor izan ditugu zailtasunak irakasleak bilatzeko, baino egia da baita ere, gero zikloa D ereduan ematea bermatzen dela eta zein hizkuntza eta euskara lotzen ari garela eta hor oinarri bat sortzen edo lantzen ari garela. Kreatetxe azkenean enpresa multinazional baten parte izen da,
hizkuntza aniztasuna daukogu enpresa barruan, baina bai egisa da gure arteko elkar komunikazio horretan euskera oso presente dagoen hizkuntza bat dela. Guk eskaintzen dugu, gure bezero danei eskaintzen dutziegu aukerak eurak gure daugien hizkuntza erabiltzeko eta hizkuntza horretan komunikazio osoa euki deixien. Eurak erabakitzen badaue, hemen inguruko dentista edo laborategiek erabakitzen badaue euskeraz nahi dauiela, guk zerbitzu hori euskeraz emun geike arazo barik. Euskaran presentzia momentu honetan hortz protesikoen munduan ez da hain handixa. Egisa da hitz teknikoak erabiltzeko orduan bai gaztelerara edo bai ingelerara jo behar dugula, baina momentu honetan euskerazko ikasketa batzuk egin ahal izatiak handituko dagoela presentzia hau, seguru nago horretaz. Ziklo hau euskeraz eskaintzearen onura nagusia da, frogatu dela azkenean ez dela bakarrik hezkuntza edo kulturarako hizkuntza bat euskara, baizik eta teknologia eta lanerako ere balio duela eta sortu dugula arlo hortan lan egiteko hiztegi eta baliabide bat. Lan munduan egingo duena da, hemendik aurrera aterako diren belaunaldi guztiak euskaraz formatuak izango direla, orduan aukera izango dutela ere beraien lanean bai euskara normalean eta bai hiztegi teknikoarekin erabiltzeko. Bezeroekin eta euskararen normalizaziorako azkenean beste ate bat irekitzeko. Orain kreatetzen lankide bezala hartu didate, duala amaitu ondoren, eta hori, azkenean hemen euskaraz eta euskaraz jakitea erraztasuna eman dit enpresan integratzeko. Nik D ereduan ikastian, lan mundu ere eskatuko nioke euskeraz dakitenak, bebai, beraiek parte hartzia gu ikasleak bebai, erakuste beraiei euskerako hitzak eta hitz teknikoak irakasten eta beraiek bai ikastea eta pixka bat munduan zabaltzea hori hizkuntza hori. Odontologia mundu hontan euskarari leku bat itia eta laguntzia bebai hortan parte hartzen niretzako berezia da. Eta posa sortzen da. Azkenean euskal enpresa baten gauz, euskal ingurugiro baten gauz, eta beti da onuragarria euskal ikasleak hemen eukitzia. Guk zerbitzua euskeraz eskaini ahal izateko eta guk zerbitzua nahi dauen handako gure hizkuntzan eskaini ahal izateko. Euskararen etorkizuna gure lan munduan, orain gero eta gehiago dauz zikloak euskaraz eta hori azkenean etorkizunean erraztasuna eta euskararen hizkuntza handituz joango da. Lehenengo promozietakoa gara, ni bigarrenekua naiz, eta berezia da lehen esan duten bezala, bultzakada hori ematia gainera euskeraz dagoen modulo bat eta modulo berri bati, pixka bat ikustea bai mundu hontan euskerak beran lekua daukala eta aurrera jarraitu dezakegula gure ikasketak euskeraz betidan ikasi dugunak. Zikloa D ereduan eskaintzeko edo ateratzeko onurak gure ustetan da urtero, irakasleak prestatzen edo profesionalak prestatzen ari garela komunikazioaren arloan irisgarritasuna bermatzeko prestatuak edo trebatuak, eta trebakuntza hori euskaraz egin dutenez, beraiek ere esparru horretara euskara eramango dutela. Eta bai pertsona gorrekin lan egiten dutenean, pertsona gorritsuekin edo komunikazio behar konplexuak dauzkaten pertsonekin lan egingo dutenean, komunikazio hori euskaraz izateko aukera dagola behintzat. Pertsonalki ziklo berria martxan jartze honek niri satisfazio handia ekarri dit. Azkenean nik izan ez nuen aukera ematen ari naizelako belaunaldi berriei eta bermatu zaielako belaunaldi berri hauei D ereduan ikasten jarraitzeko eta bide bat zabaltzen ari garelako, hemendik aurrera
euskaraz bizi, ikasi, lan eta bizitzeko.